Bideo honetan higidura zuzen eta uniformea landuko dugu. Horretarako, lehenengo eta behin ikusiko ditugu haren ezaugarriak. Ondoren, zeintzuk diren higidura mota hau definitzen duten ekuazio matematikoak. Eta amaitzeko haiei dagozkien grafikoak. Hasiko gara beraz ezaugarriekin. Izenak esaten duen bezala, higidura mota honen lehenengo ezaugarria izango da ibilbide zuzena izatea. Horrez gain, higikariaren abiadura konstante izan beharko da. Eta kontuan hartuta abiadura magnitude vektoriala dela, esan beharra dago, bere modula, abiaduraren modula, norabidea eta norantza, konstanteak izan beharko direla. Eta bukatzeko, ikusten dugun bezala irudi honetan, abiadura konstante izan da, esan dezakegu denbora tarteak berdinak izan da, kasu honetan 2 segundutakoak, denbora tarte horietan egindako desplazamendua berdina izango dela beti, kasu honetan 8 metrotakoa. Bestera batera esan da, higikariaren posizioa eta denbora zuzenki proportzionalak izango dira. Hasiko gara orain, ekuazio matematikoak lantzen. Lehenengoz ikusiko dugu posizio denbora ekuazio matematikoa. Aurretik esan dugun bezala, posizio eta denbora zuzenki proportzionalak izan da, horrek esan nahi du, bi magnitude hauen arteko erlazioa funtzio zuzena izango dela. Non beltzez adierazi ditugun magnitude aldagaiak, kasu honetan, posizio eta denbora. Eta urdinez adierazi ditugu magnitude konstanteak, kasu honetan, hasierako posizioa eta abiadura. Beraz, higikari baten posizioa kalkulatu ahal izateko, egingo dugu bere hasierako posizioa gehi bere abiadura bider igarotako denbora. Bigarren funtzioa izango da abiadurari dagokiona. Eta horretik esan dugun bezala abiadura konstante izan da, bigarren ekuazio izango da funtzioa konstante batena. Hau da, abiadura edozein unetan izango da berdin hasierako abiadura, konstantea baita. Eta bukatzeko ikusiko ditugu ekuazio hauei dagozkien grafikoak. Lehenengoa izango da posizio denbora grafikoa, eta horretik esan dugun bezala, zuzenki proportzionalak izan da, posizio denbora grafikoa izango da zuzen bat. Non zuzenaren malda izango litzateke abiadura. Bigarren grafikoa izango da abiadura denbora. Abiadura denbora grafikoa, aurretik esan dugun bezala, izan behar da funtzio konstante batena. Hau da, zuzen bat, baina maldari gabekoa. Hau da, horizontala. Hemen ikusten dugunez, denbora aurrera joan ahala, abiadura beti konstantea izango da.